Espainiar estatuan Michelin izarra lortu zuen lehen sukaldaria Juan Mari Artzak handia izan zen. Eta hiru izar lortu zituenetik 25 urte pasatu dira. Ospatu beharrekoa. Antxe izan da Marta Elvira. Juan Mari, nola izan zan egun hori? Tipo bat zartu zan atetik eta zantzun hori, Juan Mari. Hemendik aurrera, hiru izar izango dituzu jatetxean. Nola izan zan? Gu azin ginen, 1974 aurreko izarra Espainia guztein. Lendakari Michelinekua nik esan nio manu, ni bikin oso no dago. Ta lujos, ta, hau da, eh? Familiarra. Familiarra, ta. Santzian gauza bat oso importantia. Zukin bar dituzu, gauzak itxen dituzu bezala. Ez hobeto, ez txarrago. Eta horrekatikan eman dizut hiru izar. Ez Euskal Herrian, ez Estatu mailan, Europan oso toki gutxitan, Frantzian bakar-bakarrikan, okorrek ez balima naiz, sekulan ez du jatetxe batek 25 urtez hirugarren izarra mantendu. Normalean, jatetxe itxin da, edo galdu egin dituzte. Sekretua zein da orduan? Euskal Herria bizitzea. Bai? Donostiarra izin, Donostiarra oso importante da. Guzi zaitu tiragarriki batean, nola, maitale pilo bat esan dituzula, eta ez dakizet. Ondo pasatu duzu, Nik ba. Ondo pasatzen duzu. Ez, bueno, oain, aizu. Bueno. Oain, zar pixka nao, Golfo xamarra. Golfo xamarra, bai, oi bai. Eta ekozinero ona iziteko, golfo pixka atizen bazo. Norma batzuk puskatu ditut. Zenbait bihotze ere bai. Eta jakina, ez naiz beti mutiko txintxoa izan. Izar piloa pasatu da hemendik, nork lapurtu dizu bihotza? Catherine Deneuve, oi bai, baino izin die gauzak hemen oso interesantiak. Brad Pitt, Bruce Springsteen, Dustin Hoffman. Benicio del Toro bera etorri zen. Ederra da, Bai, oso ondo ezagutzen du gure sukaldaritza, ez da bere lengualdia, eta ea bazuen abilizia bertan errez mugitzeko sukaldea sartuta atera. Hala ere, izarrik kutxunena, sukaldean daukazu. Elena eta ni tandem bat, digea. Bizikletan ibiltzen zarete, Bai, baino, bai. Hala ere, batzutan bronka, no, Elena? Bueno, ni oso pozik nago aitarekin lan egiteko, Hiru izar hauekin zenbat urte gehiago egongo gara? Betxikiat, bueno, ikusko ja. Bueno, ospatuko dugu, ez? Xabier izango dugu tortzeko, eta faritxo bat egin, fari merienda. Bai, Xabier, ondo alao. Fenomenoa izko, Mari, fenomenoa. Sekula ez nago kaspertzen irekin.